bezterretan hasiko litzeke harrera ekitaldie, erronka hasiko litzeke, LH-ko eta HH-ko ikaspentzat tailer ezberdinak egongo dira Garrabote plazan, eta eguardin, pixka muituko gineke, honea, Jose Arregi plaza, Zizurpila. Hemen erronkan bigarren proba bat egongo litzeke, Bazkari herrikoia, ikasle eta Bilagon Zizurpil Damasako elkarteen laguntzakin ikasleak osutuko dute paia erraldoi bat. Bertso saio bat egongo da, aurren iria egongo da, hemen eskertu barrekoa da, bereziki Zizurpil da Bilagonako guraso askokin duten lana aurren irian ingurun. Oso proiektu potoloa da. Hoi ez da izango egunean bertan egingo dan ekintza bat soilik, baizik eta aurretikan lan asko indan ekintza bada, ez? Azkenean, pixkat ikusten dena da gaur egungo hirietan aurrek ze nolako parkeak dituzten, ze estruktura, ze egitura beraiek ze lekuetan mugitzen dian, eta azterketa hori egin da egiten dena da umeekin lanketa bat irudimena erabiliz, beraiek nola ikusten duten beraien ingurua eta zer nolako parkea edo zer nolako gunea nahiko luketen jolaserako. Horretarako ikerketa bat, lanketa bat eginda aurrekin, Zizurpilko ikastolako aurrekin eginda kasu honetan, eta beraiek egindako irudi eta marrazkietatikan atera dute gero aurrerago hemen ikastolako kanpokaldean jarriko duten parkean zer nolako egiturak edo nahiko lituzketen. Irakasleekin eta beste lanketa bat eginda, maketazio bat eginda, eta hurrengo lana izan dena materiala lortzea. Egurra eta horrelako material natural asko erabilita gurasoen parte hartzeekin, helburua da ere bai gurasoak aurren eskura edo jartzea ez, gurasoen lan asko eginda, estruktura umeek eskatu dituzten diseinu estruktura horiek egin dira, eta egunean bertan izango da parke edo hiri handi horren aurkezpena. Hori Zizurpilko plazaren inguruan egongo da montatuta, goizean 12:00 edo iristen garen aurkezpena eta aurrek horri biltzeko aukera izango dute arratsaldeko 4:00 inguru arte, eta gero aurrerago estruktura horiek edo batzuk behintzat erabiliko dira hemen Zizurpilko ikastolako kanpoko gunea betetzeko eta umen eskura izateko. Eta atxalden ja, pixat buelta Bilagona jungo ginake, erronkako azkeneko saioa burutzea, dantzatik lotuta egongo dana, eta kontzertu eta DJ emanaldi batekin bukatuko nuke. Piskat, aurtengo jaialdiai pixat izaera aldatu nahi izan zaio, jaialdi parte hartzaileago batekin egin nahi izan du da, herrietako eragileekin batea, ikasleekin batea, eta iruditzen zaigu egitara txukun bat, erakargarri bat sortu dugula danan arten, eta animatzen dugu jendea, berta azaltzea, ondo pasatzea, eta bere alditxoa jartzea.